Donostiarren txanda. Oraintxe bertan entzungo duguna Glory of the Gospel Mass. Praise thee, we bless thee, we adore thee, we glorify thee. We praise to thee, for thy glory. We praise Iñaki, gospel mezaren gloria eta orain epailen iritzia. Miren Fernandez. Nei, motxian esateko ikaragarri gustatu zaizuen emanaldia. Iruditzen zait bakarlariak, bai mezzosopranoa eta sopranoa bikain aritu diala. Baita nire ustez gaur abestu duzuen kanta honekin askoz ere gehiago konprobatu izan deu taldean enpastia eta dakazuen maila ona. Eta momentu batean ez nekin ETV neon ala Broadway neon musikal bat ikusten, benetan. Oso ondo. Bueno, Unai Zabaleta. Zinezgarri oso, zinez gaur hau entzun da oso pozik joan naiz etxea. Bi bakarlarina bakoitza bere terrenon ikeragarri ongi, baina Mirenak esan duna egia da. Bigarren bakarlarikin bat sentitzen zen musikal baten, eta ikeragarri gustora. Eta emakumea, eman diozon bizitasune, espresioa eta dena, sinestaratzen diguzu, bejon deizuela. Bueno, ba, Iñaki, gustora, ez da? Aleluya. Bueno, ya está, horrekin ezan da. Deskantzatzera, Donostia, gero arte!